Segurtasun neurri ikaragarriak, 1000 polizia, trafiko kontrolak, franko tiratzaileak, Guggenheim museoa blindatuta egonda. Baina 300 metrora hasi dira istiluak kale nagusian. Moyua plazan gunek deituriko manifestaziotik 20 bat kaputxadun irten eta kontenedoreak bota eta erretzen hasi dira. Han bertan ETBko lankide bati eraso egin diote. Kale nagusian zehar kontenedoreak erre dituzte eta banketxe eta autodenden eskaparateak apurtu egin dituzte. Manifestazioa amaitutzat eman duenean artean ere arazoak izan dira. Ertzaintzak Euskadi Plaza kontrolpean hartu du, hala ere 100 pertsona zeuden bertan eta berriz ere istiluak izan dira. Une honetan jendeak kalean jarraitzen du, baina giroa baretu eginda.